oficiará. Para ahora ya. Oficiará. Para ahora ya. Para oficiará. Ez da naturala euskaldunok pairatzen dugun bidegabekeria. Justizia eskatzen dugu. Demokrazia eskatzen dugu. Ez gehiago, ez da gutxiago ere. Gaur, hemen bildu garen Nafarrok, desio dugu gure ondorengoek gogoratzea nola lortu zen garai honetan benetako aldaketa Nafarroan, eta nola hasi zen bidezkoagoa izaten euskaldunokin. Hiru zati egin dute iparretik egoraino. Hiru zati egin dute baina hizkuntza haizea da. Ta haizea ezin da ebaki. Kontua da bengoz. Eta hitz hori, azmartzen ari gara, azken asteotan, bengoz, herritar guztiei eskubide berdinak aitortuko dizkien lege baten beharrean gaudela. Eta badakigu, juridikoki, horrek irtenbide bakarra dakala, Nafarra osoan ofizialtasuna zabaltzea. Hortaz, eragile horien guztien aldarriari musin egitea litzateke, ofizialtasuna Nafarra osora zabalduko ez duen lege bat onartzea. Eskaera bat, ausart jokatu. Erakutsi aurrekoetatik desberdin jokatzen duzuela. Guk gero lan egin dugu. Gehiengo zabal baten eskaera duzu eskuartean. Orain, haiei dagokie erantzukizunez jokatzea. Euskara merezi du lurralde zabala Nafarra osoa. Euskara merezi du lurralde zabala Nafarra osoa. Euskara merezi du lurralde zabala Nafarra osoa. Ofiziala. Bueno, mila esker. Seguimos rockanor.